Oiartzun, Aiako Harriaren magalean sortutako herri txikia da. Txikia, baina bizia. Oiartzu arranaz eta arronoz askotan entzun dugun esaldia da. Eta egia da, harro gaude, oso harro gaude. Horregatik sortu dugu gure podcasta, beste behin, baina beste modu batera Oiartzu arragala eta harro gaudela esateko. Gure istorioak, gure jendea, gure ahotsa. Oiartzu arranaz eta arronoz, Iraide susperregi tamane xelgetak. Bueno, ongi etorri beste saio batea gure podcast hontan. Gaurkoan ikusten zuten bezala gurekin dakagu Gotzon Retegi, autobus magikoko abeslaria besteak beste. Bueno, hasi aurretik pixkat aurkeztu zaite zautzen ez izun nahi, nola aurkeztuko zenioke zure burua? Ni Gotzon Retegi rekaldenaz, Oiartzungo gazte bat, musker jauna bezala ezagutzen diate musika munduan, eta hoi, autobus magikoko abeslaria bezala pentsatzen dute ezagutzen diatela gehiengoak, baina gero ere bai, beste talde askokin onduna kolaboratzen edo proiektu ezberditan, eta hoize esango nuke. Garroko mutikua edo egiluzeko semia ere bai. Osondo. Bale, oain galderakin ta hola jungo gaz. Bai, pixkat hasiko gaber. Hola, pixkat kurizia ze ikasi zenon? Ikasi, nik magisteritza lehen hezkuntza, behar berezietan espezializatua. Bira. Bai, pete, ez? Batzuk, hoeta ulertzeko, pete. Eta, bueno, ja pixkat musikaldea junto, oza, ikasketako oso. Bai, kuriosidadea genuen, begaraian, bai, nakan musikakin lotura zakan zoze ikasi, hoi ez, grinoi. Eta hiru aukera zen, ez? O konservatorio batean, ez, musika espezializatua, o ikastola bateko musikako irakaslea, edo irakasle bat zein maz, musika erabiltzen dula herramienta pedagogiko bezala. Eta orduan zanon, igual, hirugarren nahi gaut, puta ikasun pedota, bueno, bai, pero en general. Eta hoi. Eta, bueno, bizkatzen nola sortu zen autobus magikoa, osan nondik? Nola okurritu zizuen egitea? Nik uste nahiko espontanea izan zela, ez? Pentsatu gabeko gauzat, hasi ginela getzen betikuak, igual batzutan gehiago ginen ogutxio, baina azkenian betiko bostak bukatzen genuen izaten, batez ere lau, eta hoi, pizkanaka hasi zen, forma hartzen, bersioak jotzetikan, ja gure gauzak itea bultzatu zigun, batez ere, izan dizuetena ez, ja getu, eta getzen zala, igual ensaiuan zea ematen zuen ja ez, itxura, baina nahi genolako getzen ginen, ibargaineko bankuan, literal. Eta hola, ze? Kuadriakoak zineten, o lagunak zinmaz? Ez, egia da, 3 generaziokoak gala, bino ez ginen kuadriakoak, bai, betikoa ez, Lizaldekoak, Dani Hortzarokoa ez, orduan, ja de por si kuadrilla asunto hoi markatua zon. Bino, nola gure nik uste hasi gala, ez kuadrilla zea hortan oinarritzen, eta generazio ezberdinak relazionatzen, eta hoxe. 87, 89koak. Urruti gaitzen. Bai, hoi da. Osa, 87koak, eta bestea 89. Orduan 2 urteko tartiare bai, ez aparte ikastola ezberdinekuk, ez? Ja, eko 2008 eta 2008. Que fuerte zeu metxoakan. Bueno, eta oain, pixkat autobus magikoakin lotuta tala, Ugaletxo kontzertua. Ze pasa, izan zen nahi, a ber, Ugaletxo mapa. Ni erdian neon, oza, bai, ni kondo pasan. Hombre, erdian neoteko, estras. Atea zinen hortik. Bai, atenitzen. Bai, eta geho batzenaz, ate ginela eta ura, berrenula, kristone garriakin. Eta iturrian kriston kola, eta justo kristone zaun pila, ze gaina zen, jendea unibertsitate hasiak, orduan ja aspaldi ikusi gabe, eta jo, zemoz karrera, eta zemoz gustatzen nahi dizu. Eta hola bat bestean atzetikan. Eta hola bain ikan kolazon, zate genuen, geho jongo naz. Ez que, bideo bat, agertzen dela, iturria, nola, intxisu ondoko iturri hoi, kriston kolakin, eta ni, oza... Bai, eta hor itxoiten getu nintzen pixkatoi haber pasatzen zen, eta hor itzein sanune bai, etxea jongo naz, eurrengo unean goiz esnatu behar nuen,
Ba, nik egia, barkamena nahi dut eskatu ere bai, zentzu hortan, etzogen komun asko, ziturria, osea, zentzu produkzioan, eskase izatze, baina eske, ezintzen una aurre ikusiolako lokura bat, osea, gainaku hon ginela abisatu bertzen nahi, baina behar groia, ba, onaikoa, pues, etzen nahikoa izan dirudinez. Eske, osea, ugaldeatxo mapan jarri zenuten, osea, de repente autobusak eta ostio guztiak, kriston pifostia montan zen. Literal, osea, autobusak zorizien autobus magikoa ikustea, osea, poesia, ez dakit magikoak ziren, baina, bai, magikoa izan zen eguna en general, bai. Zuk nolago atzentzu gauoi kontzertu hoi? Egia, bakatela zapore agriduze bat, ze ostionak fonia nakan egun hortan, eta ostion lokura izan zen, bino, a ber, ezin da horren gatikan getu, pues, izan zen egun polita, pues, hoi, guretzako historikoa izan zen. Osea, historikoa, ba, hainbeste denbora ondu egonelako irudikatzen, pues, ojalá, azkenean izan zen, eta orduan, pues, hainbeste denboaz buruan aukizun zerbait materializatza edo ikustea, pues, izan zen oso polita, baina esan dakoa, ez, beste magnitude eskala batean izan zen. Eta, hoxe, esango nuke gunoi gogoratuko gula betirako. Osea, guk. Nik nahi nizun galdetu, bado, Peio Reparazen entrevista bat, bentetako azkeneko kontzertuataz, nahizula horren ondo atetzia, eta dena horren, dena ondo atetzia nahizunez, jarrizela inbesteko presioa, gaizkita dena pasazula. Bai, osea, a ber, nik uste, ez dakit, ze puntu baino behiena lokurago izango zen pentsatzen dut, ez? Bino, neria egia esan lasai nintzen berez, ez? Osea, nire gorputzak kanporatuzun estres edo nervio guzti horiek nire afoniakin pentsatzen dut, ze bestela, dena ondo, ze pastea, pues hoi, ez? Guk pentsatu genula, pues, nola kudeatu gorko movida guztia auzuakin batea, elkarlanean, eta etzen, hoi, ez? Kriston talde lan bat atzetikan guk joimer genula eta jazta. Ez? Ez, mugitu genitxun bai aurretikan gauza pila bat, eta egunian bertan de bai, orduan, atortxukin konparatu adibidez, super desberdina izan zen. Atortxun dena pixkatea antolatua. Hoi nahi nuzan, ez? Abestu, eta jun itentza, ez? Beste guztia jende pila lanean, eta ugaldetxon bai izan zela hoi, oso desberdina. Osa ez, enun gaizki pasa, ez dut hoi utzi nahi ez dara sensazioi bakarrikan, horren detai horren gatikan, zapore zeagetu zela bukaeran, baina berez, osa, kristona izan zen, ingenun guztia, antzerki kontzertu moduko hoi, hainbeste jende ikustia, osa netzako, estaba, nola, ametxetan. Bai, bueno, guk beti kantaulera ni horre honitzela nik oso ondo pasa, no? Bai, ez? Zuen lehenengo aldia zen, por cierto, ez dakit. Bai, ez? Ni atzian neonenik. Ni erdi neon, bero bator. Egia guk ere zuen gatik nahi genuen inoire bai, ez? Osea, jende asko betidanik o aspalditik entzun izan agure musika, ez inoiz esperimentu ditu, ez dut inoiz esperimentatu zuzeneko hoi, eta gaina guk nik uste zuzenekoan gatik ginena. Osa, musika eta diskoi, pues, muy mejorable. Bino, bai, genuen atraktibo bat direktuan zerbait desberdina behintzat. Pues, eta hoi zuek ikusta zer gaitik zen autobus magikoa. Superfana zen, osa, diskoa zekan, zeakin, kartelakin lotxatu ingo da, hauen zuten dunean, izangoa ikusten haien saio bakarra zuzaudelako, eta, hoi, osea, nik txikitatik entzun dut nerean nahi hoi entzuten, pero nik flipatu iten dut. Osa, gotzena, iturriozko jai batzutan, beha hortzola primera filan dandolo todola, ome, zea, eta ni txikiagoa, eta etxea jo nintzen, ordu nik inoiz ez dut bizi. Eta, osa, enekin, hainbesteko mugimendua zekarrela autobus magikak, osa, de repente, ugaldetxo kontzertu argitaratu zenian, eta asizianian iristen, kesi autobusak, kesi ni jungora, kesi bestian, osak esaten, ez gasartuko. Bai. Ni bai kontratu nintzela hortaz, jendiana, klasean nonian zebain donostira jotenaz, eta orduan, justu noz, artistikoan, orduan, toki askotako jendia gaude. Eta, ez dakin dondikan, satentzutera, bai, ni jungo naz.
Eta bai, eta ez dakiz zenbat kuadreia, ere joaz nire erretik kanta. Ja. Izan zen gaina, oi hartzungo pantera gate zuten pakito. Bale? Eta hortik okay. hilateatzuta, derrepente autobus magikoa, orduan klasian izan zien, bibun bezala, oi hartzungoak, eta ni superrarros, esaten naupa oi hartzun. Egia Da. bere garaian, duela 10 urte, debai ondu zen nolako zea bat, ezakit, momentu hortan gutaz gain debai bazon, igual pantera bezalako, Pakitoak ezakit, acontecimiento sozial Ja. bat, ez? Bino, bai, hola zen, oi hartzungoa, eta ja esaten zizuten, autobus magikoa, Ja. ulertzen, Bai. obviamente Gipuzkoan, ez? Gure taldekideak jasea Donostin iten zutelako, eta nire Bilbon ikasi nun, eta Bilbon gertatzen zen, ez? Ja. Oi hartzun zan, eta jendeak ja zuzenian autobus magikoa ipatzea, Ja. ez? Berriro gertatu izan, 10 urte ondoren, Ja. pizkan nostalgikoa eta izango zen, ez? Hortan, TikTokek eta sare sozialak eta nik uste dut asko Bai. lagundu dutela. Osea, gaur egun dia kondizionante oso handi bat gure bizitzan, eta Bai. nik uste dut hor berriz jarri zela hor. Nik uste salau bat imerdugu ezakit, nola itzen duten bi neskatxo horiek, baina autobus magikoak saraut imerio bi neska horiei denboran koreografia hori intzutena. Eta berrepente pegatu intzen, pegatu esan nahi dut, guk nabaitu genuen denbora askoz gehiago hasi zela entzuten, Bai. koreografia horren gatik, Ja. bakarrik, espreski. Pues a berra, bai dien ikusten seguro gaiet. Ba, guk Kriston idatzi arrakasta genien, eukiko podcasta. guk zuzenian idatzi genien eskerak emateko, eta de hecho uste dut, enteatu zien, nik zuzenian dantzatu nula behaien koreografia, idatzi zuten, ezin dut sinetxi gure dantza. Bueno, ez dut izan nahi pixkat kortarroioz, pero eske ja atzetik bai esaten nahi naute. Publizitatea. Elkarrizketan lehenengo zatiak inbukatu Bai, dugu. ez? Ordu nahi, jolasakin bueltatuko galen, gelditu ikusten, oentzuten. Gaina jo da onduan oso ondo, getzeia, Bueno, eske, onga komentatzen, oain, oi, doztela, andoaingo erraldoiak, andoaingo bideoleiak eta te aurkeztuko dugu. Eta hortxe dozte. Klaketa. Ya está. Bueno, jolasa ingo dugu, impostorearen jolasa. Ordu noi, itzaia banatu dugu aldez aurretik, zuek ikusten nahiko zazte igual, o ezagin nola ingo duten, oi postpron, bale? Ikusiko zuten. Orduan, bi pertsonak dakagu hitza, eta batek ez dakiz zeitzen. Osea, bat da impostoria, orduan, saiatuko gea hitz horrekin erlazionatutako gauzak esaten, bino igual impostor denak dakigu jolaste. Bai, a ver, pero por si acaso esplikatu ingo dut. Osea, posible din urrutinako zaila dena erlazionatzea. Impostoria zein den aurkitzeko. Vale. Nola hastenga. Hoi garrantzitsua da. Ja. Ni hasten hazen ibiratutela. Vale, perfecto. Vale. Gorrilla. Gorrilla. Vale. A ver. Ni egia, etorri egiten hitza ona iruditzen hau, baina euskeraz dakit nola esaten den. Bueno, itzuleko. Lunares. Lunarrak. Basta. Vale. Ez dakit, Nik zango dut podcasta. Vale. Bai, beste ronda tingo gu. Ja, igual entzulientzat oso isia ida izaten, bueno, ikusiko zute. Oi hartzun irratian emititzen bada ezakigula, sentitzen dugu. Abestu fonduan. Abesti jarriko da, hor tun. O YouTubeen mitiko kargatzen. Oi hartzungo. Oi da, bestela jarri Minecraftekoa eta hor txegetzea eta etzan teatzen. Bai. Filosofia Minecraften esplikatua bado bideo bat. Bai, Filosofiako irakaslea jarri zigun klasean. Bira. No zer, Minecraft jokuakin... Minecraften jolasten naizen bitartean filosofia esplikatzen. Vale, nik ulertut biojokoakin naizela esplikatzen filosofia. Gameplay bat debitu, eta hain Platon, eta kobazulua, beha kobazulua egiten. Ulertzen? Ni reiniciando Windows, getunaz. Bueno, itzain jarraituko dugu. A ver, bigarren ronda. Bigarren ronda, a ver. Kremaiera. Vale. Nik esango dut
Sevillanua. Vale. Ala. Vale, nik zango dut azoka, mitikoa egiten dena. Ferian gatik. Oi. Askatu zaldiak, ez? Justo olaia esan zutela. Justo olaia esan dute eta askatu zaldiak, sevillanos. Hostia. Bueno, nik uste... Ze bain ulertu zu zer esan dutela. Inara egin dit. Uste bakitela zen. Pista bat. Biotza da. Zukinazu, nara. Orduan baki guzti den impostorra, o ez? Bai. A ver. Ez. Zer da? Gona. Gorrilla. Ni pizkatorra jona, osea, lunarak ezakit, lunarrak esaten den euskeraz, o ilargiak, o ez dakit nola esango den. Bino ez, nahi oitorri nago. Sevillako gona de lunares, ez? Bai, nik izan dut gona gorrilla, badolako gabonetako kantak, atxako, oida, ez, ez, pero bazon beste bat gabonetakoa. Bueno, kanta hoi, igual junina basako. Bai, bueno, kanta horren gatikan, gorrilla. Jo, Hoenik bizirik do, Zenbagarrena da, bestela perdidak. Ni uste saioro. Igual hoi da klaketa naturala, no? Seinaliak di hoi. Bueno, beste ronda atingo dugu. Nahi zutena, osea, ni lehenengo aldia jolastu nazela hontan, Osea, ez dakit impostoria izatea, marroia da, Ni dakar lagun bat... Oia, baina esan edot, impostora izatea eta zuazten baza... Puta da, kristona, osea, niri jartzen zian objeto. Oia. Claro, orduan ezin du izan azok, osea... Objeto bat izan, berdoi pista da. Ez que nik erekin ez da, osea, ezakitza, asanten azoka, porque nekin podcast zantzu eta, ja un poco gona eta podcast bat. Bai. Ez que nik esan dut, podcast, pues hemos hecho de todo, de nada, osea... Eta kasi barkoa asatut, porque hor justen un gorria, eta asaten un... pues barkoa, orduna. Enekin zesan, osea, ez esateut, andoaingo erraldoiak. Nidakan lagun bat, jua. Gona. Bai. Ala, pues superrena izauzen. Nidakan lagun bat jua, impostorea jolasten eginela, matizkiola kriston buelta pila. Igual da, gauzat, ezintzuna relazionatu, behar relazionatu. Orduan, impostoria za, minio, behar relazionatu ingo izu. Orduan, salbatu eta izu. Da, Minecraftin filosofia esplikatzen duna bezala. Nire saiatu nahi, osea, igual, Sevilla, igual ez dizu gona etortzen Sevilla hitzakin de primeras, ez? Osea, nahi eta gota dute bai... Hazen hoi pentsatut kastañuelaro, la... Ja esango da nun flamenko, pues ja... Urengo izango nun ja, pero... Ni impostorian itzen behin da botan Erramun Martikorena. Da, hitza zen, zertzen, papurrak zila. Ramon, mitiko zetakekin abesteuna. Ni bakitzeinen Ramon. Zer dela eta papurrak, Ramonen gatik. Ez, ni impostorian itzen nikenekin zeitzen. O txorilla, o jo que se. Bai, juak relazionatu entzun. Nikeakin nola entzun, relazionatu zula, ezakit zerre bai. Nizuk zeba esan zen. Impostoria zen enekin itza, ni impostorian itzen. Karo, jende, bate esaten zen. Hostion triplia bat azenela, basikamente. Bai, ez Oida, miniko esaten zula Europa. Ez que bate esaten zuen belarra, bestiak ez dakize, pues nik jo, ne pista zen, ez dakize pista raronekan. Artzai bat, hori zizien. Artzaia. Ta nik inun, artzaia, Salvadorren eriotza, ez dakizerrekin relazionatu nun Nikola. Oso ondo. Dale, venga. Ez dela hemen guz. Gauzat, oza, saio berena. Bai, ez? Ni guzti bai, ez? Oza, bai, superfluida. Vale, geografian zemo zuten? Gaizki, bueno. Bobeto, supongo, gaizki bali maguz, ez? Ni geografian... Oza, ez, ja... Ai, ostras, nik manesi iman jot, atzein got. Last, vale, ok. Vale. Oso, no. Ez neria iman jot, Eta eginaz? Bale. Igual gitzen den. Oso bioa. Ai, nik zango nun pista ez zute jakiko, bale, zein hasiko da?
Ekialde hurbila. Ekialde hurbila. Nik uste Ez dut situatzen. erabaki dugula, ez? Norden. Maleta. Bai. Vale, nik zaut Jose Leon Casabon, hau pazu. Iraide, Bai. zuza. Ona, Oso ona, ez Oso que gaina hoi gotazu, hartu nahi referentzia bat gotazu, bai. Zarra. Pero si ya, zuza, impostoria. Hombre, a ver, lehenengoakin ja horregatik izan dut, bueno, zer, ya está, ez? Hasi aurretik, estación de tren. Joder. Zantzunean, geografiak ingaizkizu, osea, ondo zuzten Ni hola, izan dut. jo que sé, igual nola, hormuz, oain zegaia gertatzen, igual horregatik zandu. Zer da hoi? Ez, nola, oain, igual zerbait ostion burra esan dut. Kanala hoi, Iraneko hoi ez da hormuzekoa? Ai, segurazki bai. Nolate un parra horratzetik. Claro, etorri zu. Ezakit, Bai, igual. Ez que ni jartzen zuen kategoria lugares. Ja. Claro, tardun zantzu Zu juntza, ja, geografia gaina. Bai. Ja, estazion de tren batekin igual ez dut geografia atatzen. Claro, es que ja, beltzu izan, plaza. Hor kolumpiatu. Zute ulertu. Osea, izan, osea, lugares, pero un lugar puede ser plaza bat, parke bat. Claro. Eta Podcasteko. ekialde hurbilan ez dut plazak. Chica, a ver, pero... Ara, autobus geltokia anima zen bastante poetikoa izango zen egia, pero Bai. justo trenana tokatu da. Bueno, eta berriro, txamer dut, notitzi txarrak, moztu inber dugu, eta podcastan azkeneko saioa, zatira guz, ezakigu azkeneko saioa izango den urrengoa, ordena bendik ezakigu. Aprobetxatu komunea juteko, eta... Bueno, iritsi azkeneko zatira, jolasaia bukatu dugu. Eta oain, pues, a ber, anekdota mato posible guzun kontatu. Oita. Bai, a ver, esantzen utenean anekdotat kontatzeko, pues, momentuan, auskalo asko daude, ez depende ze motatako anekdota. Baina egia da, azkenekua, ez da gaina autobus magikoa, baina bai bakala autobus magikoakin zer ikusia, ez dakit zehazki ze urte izan zen duela, 2 urte o 3, uste dut 2, kursalian abestu nun dantxalzaunekin, bueno, shoutout dantxalzaun. Segure ikusten nahi diena. Bai, seguro aski bai. Bai, hau zabaldik da, bai. Bai, Euskal Herrira. Bialito izut oian, ez da arazoikan. Bai, biali. Eta hoi, pues, kursalian genuen kontzertua aste nagusian, 13 izan zen, abuztuak 13, eta kursalian genuen kontzertua, rege gaua zela eta. Ez dakit, pues, hoi, guk bukatzen genuen gauakin, eta, de hecho, toki guapo, itxasoi begira, eta nola horotu nien txokuak hor, herrialde ezberdinetako janariak, postuak txustela, ez? Ba, hor, eta, pues hoi, kontzertuak bukatzen aizela nola, nik oain dakat proiektu bat atetzeko, autobus magikoan urte aurrena dela eta, bino gehiago, pues, selektentzako eta hola, ez? Ba, inuna besti bat, remix bat, eta... Hau primizia da. Bai, osea... Primizia? Ekipo primizia? Sin más, osea, bai sentitzen nun, guk egin genuen diskua, etzela bileientzako eta hola, ez? Igual etzen kalidade nahikoa, orduan, haina prepatzen abesti batzuk, remixak eta berriak, bai, kalidade honian, ateko jutela aurten aurren urtean, segurazki. Gure podcastean primizian. Haupa ekipo. Eskerrik asko. Eta hoi, pues, bat da, autobus magiko bi abestien arteko lotura bat, eta, bueno, horietako bat zango dela alde, eta justo iritsi bertzunian alden zatila, justo ertzainak. Sartzen, eta... Momentazo! Egia da, esan dakoa, ez? Kontzertu ea bukatzen aizen, eta etzien pasa, eta egia da, aizen itela paseo rutinari bat, ze kursalan badakitor, gertatu izan diela gauzak, eta horun hoi aizien ruta hori, eta mitiko, ez? La posturita de esa, con el chaleco, paseatzen aizien, no seke. Eta justo alde, ¿sabes?
Eta agertu intzien, eta nik esan du, joder, no puede ser, Mateu inboka, rebelio bat indut, sabes? Eta justo agertu zien, eta nik zen, begiratu inien, eta bestu inun. Eta behek zein zuten, de repente begira hasi zien, eta nik konturatu nintzen begira iziela, ez? Eta, bueno, sin más, gero esan dakoa, bin arteko remixa zen, ez? Orduan, bueltatu nintzen beste abestira, eta jarraitu intzuten paseuakin. Ke pasa, que bukaeran berriro bueltatzen da alden zatia. Orduan, inun berriroz alden zatiak, guapísimo gotzea, geratzen da, por cierto. En sí, originalan, ez dago, pero ja que hortzauden, pues berriro gehiago botan un alden zatia, ez? Eta, hoi, nik zanu, bueno, katatu dia, porque estela etzien, etzuten, ningola de... Ja, bai. Zer ari da esaten, o bueno, hobeto esan da, ¿qué cojones está diciendo, ez? Eta hoi, bukatu zen kontzertua, goizeko ordugitan nola bukatzen zela, eta ze pasten da, kursalian ordura arte bakar aldauki musika. Orduan hori perfintatu iten zen. Ze pasten da, hortzon peña guztia kanpoa bota, erda. Eso, lógicamente. Orduan zein zuten hoi da. Se vació la plaza y se llenó de 4 patrullas. Eta ni hola, vale, pues visitan etorri dia. Eta hoi, justo hain nintzen jendiakin, argazki ateatzen, oso ondo, no seke. Eta eltzuten dut, otxon, no seke. Eta ni momentuan hola, zure argazkia nahi zure hola. Ez, obviamente nio noizan, ez? Pero era hura de, hombre, zure sinadura nahi zu, no seke. Eta, pues, directo hoi, ez? Osa, de hecho izenakin ja, ez? Da ni hola, nire izena, aki, gizon honek. Eta... Aber, revisatzea. Badakizu zer gaitik nagon hemen, ez da? Badakizu zer gaitik, ez? Ze pasten da, DJ-a atzian, zonta, etzaken, puta ideikan ze hostia gertatu zen kontzertuan zean. Bere bentuela, ze hostia. Ibola, ze hostia. Ze bai mestertzain hemen, no seke. Sin más, hoi izan zen, eta nik berez, egia da, esan zen, alde txakurak esan duzu. Gotxon, badakizu alde txakurak esan duzu. Gainera guri begira parrez. Egia, a ver. Es que, erik zaino barkatu, imaginatu, noz txiste bat kontatzen de amona batero eriten da, eta justo amona batero eriten da, kontatzen egin azen dita, tian, pues, me sale la risita, barkatu amonen eroerketak, osa, grabiak dia, pero azkenian, nik behar izan nion, ostras, egia da, esan dut, konturatuta, no, oso ondo. Eta beha, joe, bakizu hori no seke, eta pues hoy denuncia iritsiko ziala, denunziatu ziatela, bai, por insultar a la autoridad. Eta niola, ostras, baino aldetzak, oza, alde, como que esan nion, a ver, txakurrak egia da, eta nik hemen nahi dut esan, egia da txakur hitza askotan poliziari oinarri, o binkulatzen zaion hitz bat dela, ez? Baina nik egia da, txakurra esaten dutenian da, edozen, batez ere agente publiko, ze esan nahi dut honekin, irakasle batek aldu izan txakur bat, mediku batek aldu izan txakur bat, ez? Osa, obviamente, polizi batek aldu izan txakurra, eta ni behar esan nion, zuk badakizu, zu ezakit, baina te has dau por alulido, igual txakurra, ¿sabes? Igual delatatu Oira, es que nien ezein azu, arrazoien azu baten, no sé, hostia, ¿sabes? Porque gero izan nion gaina, ulertzen azu, eta gaia jarri zen el plan de, bai, gero defensan esan nahi duzuna, gotxon, esan nahi duzuna defensan... No, oza, oindikan ez da iritsi denuncia, saludos, ez dakit zein zean, pero... Oza, nik momentoan zanun, alo, gaina oian rebotatu azon, oza, haser ezon, porque esatu, ¿cómo? Eta nik bai tipoari saiatu nion pizkat esplikada egiten, esan dizuten angatik de zuetzinen, porque justo abesti hori tokatu enian sartuzta plazan, eta ez dau poder alulido, como que si zu sartuzta eta horregatik abestu dut, no. Osa, eta esan nion, como que aparte de nik ez dio txakura bakarrik polizia izaten, abesti honek segurazki zu polizian zuzen baina urte gehiago txu. Ta ni mutiko handaz gaina, sabes? Ta hemen daudenak, segurazki emezortzi txuzte, crossfitero batzuk dia, ta nere DJ-ak atetzen, ja aita da, ta aio zuzaten, no estamos hablando contigo, tío, estenatoki antzon, DJ-a da, sin más, nik uste nun hau kontatzeko zerbait izela, daude beste gauz asko den parrandas y hostias, baino, bai, curiosidades. Hortikan gutxira izan zen kortatun 40 urte aurrenan ospakizuna Mosku nauzuan,
Eta, ez dakit, eske, urrengo eguna izan zen uste dut, literal, hasi de Vale. Ferminekin abestu nun dauzuan, eta kontatu nion, eta da, intimidatu nahi zuten mutikua. Osea, zula, porque ni te va a llegar ni nada. Zen ibanekin nahi zutela zen, ni alo tonto jartzea, Claro, y que sea denuncia Claro. por decir txakurra, por ponerse el chulo, eta gainea, gero, nahi ziaten, behitu haber porruan nituen. O sea, me querían joder más de lo que era. Eta gero, iritsi zen Munipa bat, por cierto, que fue el que me dio el DNI. O sea, hartu ziaten DNI-a por la cara, Vale. eta nik uste hor nahi ziaten inporruana. Eta nik banekin, a ver, egia da, txakurranangatik igual altziatela retenitu DNI-a, pero retenirte el DNI por la cara, ez? Ja, bai. Eta nik, bale, berriro nahi dute ikusi nahi, porque nire DNI-a nahi bazu, berrekin topatuko za berriro. Eta de repente hortikan 5 minuturaz esan nien, bueno, ja, es que estenatokia desmontatu berdut, eta los que literal hola izan zen, bai? Vale, eta de repente hortikan, zera, gotzon, de repente etzen gotzon. Atori DNI-a eta Munipa. Ozak, izinen Munipa bai, pero nik uste ezagutu iten ziala. Fana izango zen. Gazte bat, zango zulatu aldea besti, ja. Hola, ingozion. Eta de hecho hor son tipo bat de, tío, con la que estaría cayendo ahí en el Aldezarra, que la peña con movidas, eta tipo honei aio zute inkrepatzen, tío. Indula kontzertu bat, no sé qué, venga, tío. O sea, sin más. Bueno, anekdota auta gero, ja, gaurko super saibai bukaerango jogo, ez da, itzen denbora den, 20 minutu seguru ez, eskerrik asko gotzon, kriston saibai. Oso ondo pasau gu. Ondo pasau gratzen. Baita nik ere. Eta gotu urrengo igandian beste saio bat eukiko zutela entzun. Ale, agur! Aio!